Errepidea guztiona da. Motor gidaria. Aurreikusteko gai izatea segurtasun bermea da. Arriskua aurreikusteko gai bazara, zure bizitza salba dezakezu, baita errepidean zure inguruan daudenena ere. Planifikatu zure ibilbidea eta kontuan hartu eguraldi txarra egon daitekeela. Euria eginez gero, egokitu abiadura, handitu segurtasun tartea, saihestu motorra gehiegi okertzea eta azeleragailua eta frenoa leunki eta pixkanaka erabili. Haizea etsai ikusezina da eta gerta daiteke haize boladek zure ibilgailua beste errei edo bazter batera mugitzea, zuk nahi izan ez arren ere. Ez gutxietsi fenomeno atmosferiko hori. Zuhaitzen hosto edo adaburuen bidez haizearen norabideari erreparatu eta motozikletak izan ditzakeen erreakzioei aurrea hartu. Lainoak zure ikuseremua gutxitzen du. Haren eragina gutxitzeko murriztu abiadura, handitu segurtasun tartea eta gidatu leunkiago. Begirada nahikoa urrun zuzendu galtzadara eta haren ibilbidera. Horrek arriskuari aurrea hartu eta sorpresak saihestu ahal izateko denbora tarte egoki bat emango dizu. Aurrea hartu bihurguneak segurtasunez trazatzeko eta kontrako erreian sartu gabe. Biribilgune eta bidegurutzetako inguruetan, arreta handiz ibili, gerta baitaiteke beste ibilgailu batzuk zu ez ikustea. Hortaz, abiadura murriztea eta beste ibilgailu batzuk sartzen diren eremuetatik urruntzea komeni da. Taldean. Motor gidariek sarritan talde irteerak egiten dituzte. Horrelako irteerak egiten badituzu ez galdu arreta. Talde batean zirkulatzen duzunean, ezusteko baten aurrean erreakzionatzeko eta maniobratzeko ahalmena bakarrik zirkulatzen duzunean baino txikiagoa izaten da. Eta gogoratu! Ezin da tropelean zirkulatu. Zure motozikleta eta gainerakoen arteko segurtasun tartea zaindu espazio libre bat utziz, zakar frenatuz gero, talka egin gabe gelditu ahal izateko. Debekatuta dago bide publikoetan abiadura lehiaketak egitea, baita beste pertsona batzuek erabil ditzaketen eremuetan ere. Aurreratzean, zurea eta aurreratutako ibilgailuaren artean tarte nahikoa utzi hurrengo motozikleta ere segurtasunez berriro sartu ahal izateko. Taldeko ibilgailu bat matxuratzen bada edo bazterbidean gelditzen bada, saiatu ez gelditzen eta itxaron toki seguru batean. Gidatu bitartean, ez hitz egin taldeko beste motor gidari batzuekin, ezta zeinuen bidez komunikatu ere, bestela beste ibilgailu batzuetako gidariei arreta galarazi diezaiekezu eta, ondorioz, abiadura gutxituko dute edo paraleloan jarriko dira, eta horrek istripua izateko arriskua handi dezake. Taldearen presioagatik edo taldeko gainerakoen hainbat jokabide imitatzeagatik zure segurtasuna kolokan jar dezakezu. Saihestu presio eta jokabide horiei men egitea. Ekitaldi edo jaietara joaten zarenean, kontuan hartu zure gaitasunak, segurtasuna eta bizitza. Gidatzen baduzu, edari alkoholdunik ez edan, ezta inolako estupefazienterik ere. Motorrean zoaz! Bideetan elkarri eragiten dioten ibilgailuen eta gainerako pertsonen arteko bizikidetza posiblea da. Horretarako, ezinbestekoa da haien berezitasunak ezagutzea eta batez ere, zirkulazioa arautzen eta antolatzen dituzten arauak errespetatzea. Motozikleta gidatzen baduzu, ez ibili sigi-sagan gainerako ibilgailuen artean. Izan ere, ibilgailu horiek ezin izango dute zure ibilbidea aurreikusi eta gainera, batzuetan ez dituzte errei aldaketak adierazten. Gogoratu oinezko eta txirrindulariengandik 1,5 metroko alboko tartea gorde behar duzula eta ustekabeko portaerak aurreikusi ere egin behar dituzula. Motozikleta gidatzen ez baduzu, hauxe jakin behar duzu. Zonalde haizetsuetan motozikleta ezegonkorragoa da, hortaz bat-batean alda dezake ibilbidea. Udaberrian, udan eta asteburuetan motor gidariak errepideetan aurkitzeko aukera gehiago dago. Seinale akustikoak egin behar badituzu urrutitik egin behar dituzu. Seinale horiek txirrindulariak, oinezkoak eta motor gidariak ustekabean harrapatzen badituzte oreka galarazi diezaiekete eta. Bidegurutzeetan birritan begiratu ibilgailurik ez datorrela ziurtatzeko eta kontuan hartu motozikletak turismoak baino gutxiago ikusten direla. Hirian, ibilgailuaren ateak irekitzean lehenago egiaztatu ez dela arriskuan jartzen edo oztopatzen gainerako erabiltzaileen zirkulazioa, bereziki bi gurpileko ibilgailuak gidatzen badituzte. Eusko Jaurlaritza, pertsona helburu.